Posta elektronikoko kontua konfiguratu ondoren, mugikorrean siguiente sakatzen baduzu, sare sozialak konfiguratzen hasiko zara. Facebookeko profila konfiguratzeko fitxa hori erabili dezakezu, edo bestela, aplikazio ofiziala deskarga dezakezu. Biak egiten erakutsiko dizugu. Kasu honetan, Facebook konfiguratuko dugu, beraz, sakatu gainean eta posta elektronikoaren kontua eskatuko dizu. Datuak sartu ondoren sakatu acceder. Horrela, Facebook konfiguratuta geratuko da. Gainerako profila konfiguratzeko ere urrats berak egin behar dira.